hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskarariako askatasunaren aldeko itxaron. Hauka Xabi, Jepa, kaixo. hemen jarraitzen dugu korriken inguruko kantuak errepasatzen eta bidorretan 2013an Esne Beltza taldeak Bagoaz izenpean korrika kantu egin zuen. Imaginatzen dut oroitzapen edarrak, ez? Bai, bueno, oso berezia izan zen, egia esan, ze bueno, korrika bakizu zainetan damakigu, korrikako abesti asko oso ezagunak egin dira, beti abestu izan ditugu, jo ere egin ditut, hor parte izatea, baina ezako ilusio handia zen, ez? Baita ere oso zaila izan zen, ze, bueno, letra txuriak egin zuen, ohiko dan bezala, eta nik musika. Eta, bueno, euskararen aldeko beste abesti bat gehiago egin behar, ja lehendikan egin da genitxun batzuk, eta askotan, gauza asko esanda daudenak, ez? Ez genekin nondikan bideratu. Baina, bueno, ja lema eman zigutenean, bagoaz, bagoaz euskara denoi elkarri ematea, ez? Hortik etorri zen, euskara denoi elkarri ematea hor, lemapen. Hori aipatu behar nuen, azken finean Esne Beltzaren bidea euskararen bidearekin oso lotuta dago. Euskara zein dituzue disko guztiak, gero kolaborazioak eta erredazko zati batzuk ere badira, baina euskararekin mundu ezagutu duzue, bai Esne Beltzarekin, gero zu ere Fermin Muguruzaren ondoan, eta biak elkar lotuta joan dira, ez? Bai, azkenien Esne Beltza euskal talde bada, guk euskaraz abesten dugu dena, norbaitek parte hartzen badu bere hizkuntzan parte hartzen du, hori bai. Baina nik beti euskaraz eta bueno, kanpoko talde batek parte hartzeko deitze baitere, nik beti euskaraz egitea. Ze bakoitzak bere hizkuntzan abestea nortasun handia ematen dio, bai taldeari eta bai norberari. Bagoaz kantua hasten da Victoriano Gandiaren olerki batekin, sampleatuta Zigorrek egindakoa, eta gero Jon Garmendia-Txuriak egindako letrarekin jarraitzen du. Bai, azkenean dezetak egiten ditu lan horiek, kantua egin bezala ekarri zigun olerkia eta seitun ikusi genuen kantuan hasieran hori junbertzara, ez? Gaina Txuriak ikusi entzun zuen olerkia, seitun ezagutzen zein zen, dena, eta bueno, hortik gaina bide pixkat ere eman zigun, ez? Kantuaren letra egiteko. Eta hoi, lehen esan dutena oso zaila izan zen, Txuria eta nik abesti asko ditugu, bai kilometroak, bai euskaraz bizi nahi dut, kantu asko euskararen alde, eta zaila izaten da askotan, abesti ateratzea gai berdinakin, ez? Korrika kantuak bi urtetik behin etortzen dira, batzuk denborarekin galtzen dira, baina beste batzuk geratzen dira. Esango nuen zuen kantua gero entzun izan dela txondetan eta jaietan eta kantu oso festiboa da, eta esango nuke ere korrika egiteko erritmo dexentekoa, ez? Bai, azkenean musika egin nunean hortik etorri dintzaian, ez? Enekin ondi jo, eta egun batean jarri nuen korrikako kantu pilo bat aurikularrean da korrika eta egon nintzen. Eta hor kontuan duen nintzen kantuak izan bertzula korrika egiteko lagundu behar dizun musika, ez? Genekin oso alaia eta oso positiboa izan bertzala kantua. Eta hortik atera zen, gero ere bai kolaboratzaile pare bat daude abestian, daude Deskontrol, ze oso lagunak egin ginen 2012tik aurrea, gaina Berlinen klasien elkartu ginen, handik aurrea oso lagunak egin gara, eta bertan daude, hori bada lagutzako, eta bueno, justu gaina urte horretan Ferminekin biran geunden, eta geunden Ferminekin biran, eta Zuloakekoak egin ziren gurekin bira egiten. Orduan Zuloakeko abeslaria ere bertan da. Azken finean hori da korrikaren gauz importante bat, ez? Lekukoa eskuz esku pasatzea, herriz herri, gauez, egunez, 24 orduz, eta furgonetatik zuen kanta megafonian, ez? Esne Beltza garai horretara kantu talde ezaguna zen, baina hala ere zuen kanta entzutea etengabe hor furgonetan ilusio egingo du asko gainera, ez? Bai, ilusio egiten du, eta guen esatezuna kantua jotzen dugunean zuzenean ere jendea jartzen da txoratuta. Pandemian gaina gehiago, ze ondian oztopo guztiekin, kontzertu berezi horietan denak eserita eta maskarilla jarrita jo izan dugunean, jendea asko hunkitu da eta oso
alaitu ere bai, ez, kantua behakin berriz entzutea. Bideoklip edarra egin zenuten, hemen Ereinuzun grabatua, taldekideak korrika, banan-bana, denok batera, eta irudi ederroiek beti furgonetatik eta milaka lagun atzetik korrika, ez? Bai, izan zen, berezia izan zen bideoklipa grabaketa oso ondo pasak genuen, umeak bezala. Gaina lekukoa ekarri ziguten bideoklipa grabatzeko eta eskutan eukitzea lekukoa ja horrek ikusten ilusioa entzigun, ez? Danak banan pasa ginen lekukoakin eta bueno, argi geneukan gu Ereinozunen saiatze deu, taldekide asko Ereinotzukoa gea eta Ereinotzu nahi genuen bideoklipa ateratzea. Hola da korrika azken batean, ez? Txikitik handira doan ekimen bat, hiriburuetan milaka lagun batzen dira, herri txikietan dozena bat o gutxiago, baina etenik gabe, errekorrido bat egiten duela, euskaren alde eta behar beharrezkoa dela oraindik ere, ez? Bai, azkenean, guain gehiago gaina, azkenengo urtea pasa ditugun bezala, pasata gero. Eta bueno, nik uste festa erraldoi badala Euskaldun guztion bihotzean sartzen zaiguna, eta beharrezkoa duguna, ez? Euskara bultzatzeko eta herri guztietan euskeran positibotasun noi zabaltzeko. Zuen kantu batek dio, ez? Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Jarraitzen dugu korrikarekin, badator korrika, beraz imaginatzen dut ere, aurten ere, metro batzuk o kilometro batzuk egiteko prest. Bai, beti. Bueno, ni kilometro bat egiteko kapaz naiz. Nire laguna juten dira gehiago, baina gaina normalean Hernanetik oso ordu txikitan pasatzen dira eta bueno, hortxe, kilometro pare bat da berriz herrira bultatzen dira. Hori dira kilometro politenak, ez? Politak. Gau ez datorrenak. Gau ez oso polita da, gaina kriston giroa egoten da, jende pilo bat, aurrekoan gaina korrika txikia edo ikastolan egin genuen, haurtzaron, eta bueno, hor ja emozioz beteta, ja. Oso ondo Xabi, korrikan ikusiko gara elkar, eta mila esker. Eskerrik asko zuei. Bagoaz korrika, egizu itzerri herri berri. Bagoaz korrika, eman euskara elkarri. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara harinako askatasunaren aldeko itxaron. Euskara eman da elkarri
euskaldun izatea bezalako dudarik ez da.